Bueno, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik eta barkatu atzerapenagatik. Gaurkoan bigarren jardunaldiak ospatzen ditugu gure jardunaldien bigarren saioa hobeto esanda de repente bertsoa izenburua eman diegunak. Arabako Bertso Eskolek 30 urte betetzen dute, ikusten dut hemen baten bat igual badaola, orain dela 30 urte, ba zer nola sortu ziren Bertso Eskola haiek kontatu lezakena, baina bueno, laburtuta esan aldugu, ba Aiaraldean eta Gasteizen sortu zirela lehenengo bi Bertso Eskola haiek, ba bueno, Amurizaren nire bertsolari, liburuaren ondorioz eta Udako Euskal Unibertsitatean egin ziren ikastaroen ondorioz, Euskal Herriko hainbat puntutan sortu ziren, Araban ere bai, eta, bueno, 30. Urte hurren honen arira, hainbat ekimen egin dira, egin genuen, egun osoko festagiruko bat, baina pentsatu genuen baita ere, akaso bazela momentua, gure bertsolaritzaz, Arabako bertsolaritzaz hausnarketa egiteko, ez? Eta besteak beste hor, nire atzean daukazuen kartel honek azaldu lezaken ikuste dute horretan asmatu genuela, nolakoa den Arabako bertsolaritza, ez? Hor ikusten duzue basamortu bat, eta erdian hor mikrofono bat eta aulkitxo bat, eta horrekin adierazi nahi dugu, de repente sortu zala bertsoa Araban, ez? Ez zegoela, esan aldugu, behintzat ez zegoela bizirik tradizio bat, beste herrialde batzuetan gutxiago gehiago egon zena, eta Arabako bertsolaritzak hasiera-hasieratik egin diola aurre, hizkuntzaren normalkuntzari, eta horrekin lotuta joan dela, ez? Eta segura asko hori horrek egiten du berezi Arabako bertsolaritza. Lehenengo saioan horretaz jardun ziren Andoni Egaña, Xabi Paya, Oian Eperea eta Juan Mari Juaristi, eta gaur berriz bigarren saioa daukagu. Horretarako, Jon Sarasua daukagu gurekin, baita ere Jon Maia, ailegatu dana, inorke ikusi ez badu, eta eta gero baita ere, Erika Lagoma eta Lorea Agirre. Jon Sarasua, ezagutuko duzue gehienok, bertsolari oia, baita ere, gaur egun, soziologoa eta Mondragon Unibertsitatean UEZ-iko irakaslea, eta gaurko saioan, lehenengoan jardun baginen bertsolaritza eta hizkuntzaren normalkuntzaren inguruan, gaur berriz hizkuntza eta kultura komunitatea egituratzen, ez? Hain zuzen ere, Arabako bertsolaritzak horri ere ekin behar izan ziolako hasieratik, ez? Hori, kultura komunitate hori sortzen ere bai, ez? Beste eragire batzuekin batera. Ja isilduko naiz, eta Joni emango diot hitza. Bere hitzaldia bukatu eta gero, egongo da tartetxo bat, zuek galderak egiteko Joni, gero beste Jon etorriko da, berdin egingo dugu, eta gero lau izlariekin maien gurutxoa osatuko dugu. Beraz, Jon, zurea da hitza. Bueno, arratsalde hon hasteko da, noi. Gozamen bat, nintzatemen hitz egitea, erdi familia mezela sentitzen naiz, bertso mundutik dei bat eudagonean, edo oso nere munduan, ez da? Eta bestetik, justu azken aldian, ez da urte batzutan ez nahi zen gai hauetan ibili, beste mota bateko gaiekin ibili nahi zen, azken aldian banabil geixiago iztun komunitatearen eta euskal gintzaren inguruko gogoetak egiten, da zehazki liburu bat idazten nabil honetaz. Eta ateratzen ari zaizkidan gogoeta motatan oso parean dator, oso pertinentea da, jardunaldi hauetarako planteatzen duzuen gogoeta, ez da? Eta, konkretuki Oianek ere bieldu zian PowerPoint bat, bere azalpen batzuekin, gogoeta batzuekin, eta nik uste oso importanteak eta pertinentea diala, eta, beraz, zentzu hortan guztora nator.
Marko bezala esango nuke 50 urteko 50 aldiko ziklo bat egin dugula euskalgintzan edo euskararen mugimendu moderno honek euskara batua sortu zenetik eta ikastolak sortu ziren garai hartatik 50 aldi bete ditugu. Eta gauza askotan gaudela nolabait beste salto baten, beste galdera berrien aurrean, beste salto baten beharrean, olako ilunaldi estrategiko moduko batean, ez? Nundi gatoz, nun gaude eta zein dire horrengo pausuak, ez da? Eta pixkat, testu inguru horretan kokatuko nituzke gaurko gogoeta batzuk. Komenta dugu, hiru ordu laurden izanagatik, ordu erdi edo komeni dala iguenik hitz egitea, beste ordu laurden batez edo, ba, bueno, zuen denon arteko elkarrizketa izateko, ez? Niretzat, areketa komplikatu txamarra egin behar dut, liburu bat idazten ari zarenean, burua izaten duzulako esaldiz kargatuta, eta egon zaitezkelako hitz egiten gai horretaz, ordu bat ez, bi, ez, iru, ez, lau, ez da? Torduan, nola laburtu, oze, nola bakarrek bi edo iru idea azpimarratu, gero oinarria emateko ba, galdetu diguten honi, ez da? Eta da, bertso munduak, bertso mugimendu txiki honek, ze ekarpen egiten dion ba, gure iztun komunitateari eta bere desafioi. Azteko, zango nuke hori, egoera komplejo baten gaudela egoeraren irakorketa ere egitekoan, ez da? Egiterakoan ere, ez dakit nola perzibitzen duzuen hori Gasteiztik, ez? Aurrera goaz, atzera goaz, ondo goaz, hau da bidea, beste bat. Eta nik uste olako galdera baten aurrean, olako galdera sorta baten aurrean, arriskua dugula segun zein izan den gure aldarte politikoa, eta segun zeri izan nahi gatzaizkion leial eta zeidea politikori, eta bar, alde batera edo bestera lerratzeko, ez? Baina nik uste erantzuna oso komplexua dela. Ze begiratzen baldin badugu, 50 urteetan egin duguna eta nola gauden, alde batetik egin behar dugu gaixotasun baten diagnostikoa. Oza, ez gaude ondo, gaixori gaude, iztun komunitate hau gaixori dago eta diagnostiko zehatz bat behar dugu. Gainera horren barruan alarma gorri batzuk pizten ere hasiak dira, zenbait gauzetan, belaunaldi berrien erabileretan, eta oro har, titular bezala esan dezagun, badugulak kezkatzeko motiborik, o kezkatuta egoteko motiborik, datorren amarraldietan, datozen amarraldietan, datorkigunaren aurrean, ez? Eta beharko ditugula, tresna berriak eta estrategia berriak. Ez? Baina hori alde bat bakarri da, nik uste beste aldea ere ikustea komeni dela, eta beste aldeak esaten du, 50 urte hauetan egin duguna ikaragarria izan dela. Munduan hizkuntza gutxik egin duten berreskurapen ahalegin eta berreskurapen lorpenak ere egin dituela herri honek, eta horre ondala, milaka pertsonen ahalegin intimoa, eta horretaz asko dakizue Araban, erakunde askoren ahalegina, gehien bat gizartetik sortutako erakundeena, baina baita ere erakunde publikoena, hau da, eragile eta jatorri politiko desberdineko eragile asko eta askoren ahalegina izan dela, ez. Eta zentzu hortan, bueno, oinarritu gaitezkela, arrotasun edo poz horretan, aurrera begirako desafioei aurre egiteko, ez da. Ni pixkat azken aldian aztertzen ari naizena da zein diren aurrera egiteko estrategia berriak zein izan daitezken, o zein izan beharko luketen, ez da. Gainera, iruditzen zait, oroar iztun komunitate moduan, naiz eta badugun iztun komunitatearen geruza antolatu nahiko trinko bat, iztun komunitatearen geruza antolatua dira, bueno, ba, gure gizarte erakunderi gehienak, ez da? Bertzazara ikartea da bat, baina ikastolak dira beste bat, eta AEK beste bat, eta berria beste bat, eta topaguneko federazio osoa beste bat, eta bueno, oso egitura trinkoa daukagu, egitura sozial trinkoa dauka gure iztun komunitate honek, ez da? Baditu bere arazoak, eta ez dauka nukleo simboliko aski gogorra, eta ez dauka estrategiak multzokatzeko
gaitasun handirik azken aldian, bakoitza da bilberea salbatu nahian, bueno, arazoak daude, baina galderak izan behar dut etorkizunean segurasko zein den aurrera begira gure adibidez kulturgintza estrategia. Eta zein den gure hezkuntza estrategia. Eta zein den gure edabide estrategia, komunikazio estrategia. Eta zein den gure korpus estrategia. Hor badaude, etxeko lan pila bat ditugu egiteko geuk iztun komunitatearen geruza antolatu garenon aldetik, ez da. Horren barruan, analisi elementu batzuk daude gaur egun, ikusteko nola gauden da nola goazen, eta hasiko nahi ja jaisten pixka bat, ba, Arabako kasura jaisten saiatzeko gero danon artean, ez? Analisi elementu horretako batek esaten du, gure egoera politikoa delarik hau eta etorkizunean edozein izango delarik ere, funtsezkoa izango dela hiztun hautua. Hau da, ze hizkuntza hautatzen dugun, gure bizitzalako, ze hizkuntza hautatzen dugun interneten nabigatzeko, ze hizkuntza hautatzen dugun telebista ikusteko zapin egitean, ze hizkuntza hautatzen dugun gure bizitzalako, gure kuadrilean eta gure jardun sozialerako, ez. Arabatik oso ondo dakizuela, autu kontu badala neurri handi batean. Eta horrek, erakusten digu ez gaela bat ere hiztun estandarrak. Ez digula balio guri normalizazioaren paradigmak gehiegi, normalizazio fikzio bat zor dezakelako, bai, eta normalizazio fikzio hortatik ikusten dugulako, bueno, ba ez dala reala. Espainol batek ez du borondate dosi bat jarri behar, alegin dosi bat egin behar, bere hizkuntzan bizitzeko. Eta guk, bai, eta segurazko gure seme alabek ere bai. Hori da daukaguna eta hori da datorkiguna neurri handi batean. Bueno, kokatu gaitezen hor, azteko. Mintzatea realitatearen zati horretan, ez? Garrantzitsua izango da ikustea, iztun auto hori egiten dugunon, eta egingo duten gure seme alaben belaunaldiko hoien gainera, datorrela, gaur egun, gero eta errezago, uolde bat, beste hizkuntzatan, normalean uolde hori euskera zemertan dena baino zabalagoa dela, interneten, telebistan, edo, musikan, oza, euskarak eskaintzen duena baino askoz gehiago, zabalagoa, askotarikoagoa, eta hobea eskaintzen dutela beste hizkuntzek. Bai? Eta galdetu dezakegu, zergatik gure guk eta gure seme alabek hautatuko ditugun euskarazko web horriak edo euskarazko kateak, bestek ematen digutena zabalagoa eta nola baita esan da hobea denean, ez da? Zein izango dira iztun autu hoien, iztun autu horren gakoak? Baldin badakigu iztun autua ez bakarra, beste elementu batzuk ere jakina badira, eta iztun politika eta hizkuntza politika komplikatua da, baina ozen kasutan ere iztun autua eta horren borondate dosia funtsezkoa izango da gure etorkizuneko belaunaldietan. Eta non daude hoien gakoak. Nik uste iztun autu horri azkurak edo kilikiliak bilatzen astea dela denon lana, eta horretaz dena dakigula zerbait, eta Araban dakizkizuela gauza batzuk nik ez dakizkidanak. Eta Arabako bertso mugimendekuak dakizkizuela gako batzuk eta gauza batzuk beste batzuk ez dakizkitenak, eta dalon artean poliedroa hobeto ikusiko dugula, ez? Zergatik egiten du jendeak iztun autu hori? Zergatik eusten dio? Ze kasutan ez dio eusten? Nun erreproduzitzen da benetan euskaldun izateko gogo koherente eta kontzientea? Oso zirkuitu jakinetan erreproduzitzen da. Eta gehiago esango genuke, zirkuitu jakin horiek ez dauden lekuetan, hizkuntza transmititzen da, baina ez da erreproduzitzen iztun autu hori, neurri batean, ez? Nik esango nuke, beraz galdetu behar dugula, zein diren etorkizunean motivazioa erreproduzitzeko ditugun gakoak. Eta horretarako galdetu dezakegu, ze motivazio multzok bultzatzen gaituzten iztun autu honetan mantentzera, edo sakontzera, edo egitera egin ez dutenen aldetik, ez da? Lau multzo, esango nituzke labur-labur, multzo bat deitzen dionik fluxuaren motivazioa,
fluxua da, oso zen gizakoi bat dana daukaguna, ez? Hau da, pasa digutena, edo gure gurasoe pasa digutelako, edo aurrekoek, edo gure herrian dagoen fluxu bat delako, pasa diguna, herriak edo familiak, hartzea, eta hurrengoi pasatzen saiatzea, ez da? Azkenean, gizaki ok oro fluxu erraldoien eramale baikara, ez da? Ni mintzatzen ari naiz, eta ez naiz hizkuntza asmatzen ari, hizkuntza asmatuta datorkin, ni fluxu horretan kokatzen naiz, eta zuei pasatzen dizu, baina nik ez ditut hitzak asmatu. Fluxu bateko parte naiz, ez? Ta berdin, nire etikan, niretzako ona edo txarra zer den, ez dut nik asmatu. Eman egin diate, gurasoek, beren erlijioarekin, beren etikarekin, eman egin dit gizarteak, eta fluxu askoren parte naiz, hizkuntza bezala beste gauza askoren fluxuen eramale gara gizakiok, ez da? Orduan, hori da, euskaraldun izateko motivazioaren parte bat ere hori da. Bigarren multzo bada motivazio pragmatikoa, eta esatea, euskara behar dugulako. Behar dugulako lanpostu bat lortzeko, behar dugulako dendaban zerbait erosteko, eta behar dugulako nire lanea, nire familia, nire lagunekin. Euskara beharrezkoa zait. Horregatik motibatzen dago. Eta noak igori ez tala aski. Ze, Gasteizen behar, segura eskustu zuen, gauza askotarako behar, ez? Beste motivazio multzo bada, eta hemen azten ez baitere, bertsoek mugimendura urbiltzen, da, galdetzen duena, ni galdetzen deitzen diot, balio erantziaren, edo balio itxatziaren motivazioa. Eta da, galdetzen duena, zer ematen dit euskarak, beste hizkuntza horiek ematen ez diatena. Jakinik beste hizkuntza horiek gehiago ematen diatela, eta aukera gehiago, eta zabalagoak, eta hobeak. Zer ematen dit euskarak, gutxiago izanik ere, beste horiek ematen ez diatena. Gutu kaldere, importante izelepila hemen gauden askoren zatele. Eta zigeitezke erantzuten, jo, bai, ni ematen dit, ba, beste jende mota bat, beste harreman sare bat, beste konplizia de mundu bat, beste sorkuntza mundu bat, sortzeko aukera bat, eraikuntzan dagoen mundu bat, eta gaztelera ez dagoen eraikuntzan, bueno, bakoitzak izango ditu bere erantzunak, ez? Baina ikusten dugu, motivazio multzo hau, euskararen balio itxatziaren motivazio hau, erreproduzitzen dela oso zirkuito jakinetan. Eta lehen esan duan moduan, zirkuito gizasare, gizarte ehun jakin hoietan dagoela erreproduzio hori, baina gehiago dena da hori ez dagoen lekuan, eta gizarte ehun, konplizitate mundu, antolaketa sozial hori ez dagoen lekuan, motivazioaren erreproduzioak kale egiten digula. Laugarre motivazio multzo bat ere badago, baina igual hemen luzatu egingo nitzake, paradigmaren legamia deitzen dio dana, eta da zenbatera nioa amets bestelako mundu, bestelako kultura, bestelako paradigma baten ametsarekin lotuta dagoen baita euskaren motivazioa, baina bueno, hori utzi egingo dut, ez luzatzeagatik. Eta bosgarren faktore bat aipatuko dut baita ere garrantzitsua dena, eta da, hizkuntzaren potentzia gugan. Hizkuntzak gure barrua espresatzeko eta gure komunikazio eraginkorra gauzatzeko daukan gaitasuna gutako bakoitzaren barruan. Esaten dut hau bereziki irutzi zaidalako neurri onde batean eta bereziki belaunaldi berrietan hortik likidoa galtzen ari garela. Ikusten dugulako, unibertsitatean gure ikasle askorengan, ikastoletati datoz, euskal eskoletati datoz, herri euskaldunetakoa dira, familia euskaldunetakoa dira, baina klasean gehiengo zabala, erderaz dabil. Euskarazko taldeetan eta euskaraz bakarrik ikasi daiteken Euskal Herriko fakultate bakarrean. Eskoriatzen, ez? Zer gertatzen da hor? Gertatzen dira gauza asko, hemen ezinak iluzatuko, baina tartean besteak beste, euskarak beraiengan ez du gaztelerak duen potentzia espresiboa ere. Ez dauka behar nahi duten hori ez da. Eta, bueno, luzatu gintzke, dena den analisi elementuak. Ez zer gertatzen ez egu, guzti hauekola izan da ere, eta motivazio multzo hauek gure eskura ditugun arren, belaunaldietan gertatzen dela atxikimendu modalidadearen ahultze bat, bueno, aldatze bat.
Ez dugu izango derri hor, lengua hobea zenik, desberdina zen. Ezkoz, atxikimendu solidoa gora ohituta egon da gure belaunaldia, oroar gauzekiko, eta bereziki, tartean, euskaltasun honekiko, gure izaera honekiko. Bai? Gaur egun, atxikimendua gauzekiko, ezkoz, zapineroagoa da. Konpromisoak lausoagoak dira, askotarikoak dira, orain konprometitzen naiz honekin, gero honekin, orain nabil apuntatzen naiz orain hontan, gero hontan, orain kate hau ikusten dut asko, gero beste hau. Eta hizkuntzekin ere, bueno, atxikimendua lausoagoa da, eta garbi ikusten dugu unibertsitatean, gure kulturarekiko eta hizkuntzarekiko atxikimendua bestelakoa dela, ez da? Beraz, bueno, labur-labur saiatu naiz analisi elementu batzuk kokatzen, askoz hobeto esan beharko nituzke behar bada, baina, bueno, kokatzen, ez da, bueno. Beraz, hoiek kokatuta gero, garbi dago, galderak direla, zein diren gure estrategiak. Hezkuntzan, ze ereinaldi berri egin behar dugun, ze alor ditugun ahulduta eta zer egin behar dugun hobeto. Kulturgintzan, zein diren gure kulturgintza estrategiak, hau ikusi da. Gauza hauek eta beste hainbat gauza ikusita, ez da. Eta, bueno, bapiskat, hemendik nator, ez da, egindako galderara. Nik esango nuke, bertso mugimendua dela, faktore positiboetako bat, azken hamarraldietan, eraginduena motivazioaren lau zutabe hauetan, positiboki eraginduena, eta sortu dituena nolabait zirkuito batzuk hiztun komunitatearentzat bizigarriak izan direnak, eta leku askotan bizigarria baino gehiago legami edo azkarri berezia izan direnak hiztun komunitatearentzat, ez da? Jo, nik pixkat kezkatuta nago adibidez iparraldeko egoerarekin, iparraldean transmititzen, bueno, bagabiltzan ere hitzalde batzuk ematen, eta bueno, ba, hitzaldiak ematearen gauza ikonena niretzat da ez nik esaten dudana, baizik gero, jasotzen dudana, ez da, eta ikustea hiztun komunitatearen gune bakoitzean zer gertatzen ari den, ez? Eta zer gertatzen ari den iparraldean adibidez? Ba, zehaskako gazterik kontzientziatuenek ere arazo larriak dituztela hiztun autuan diga txikitzeko. Eta hiztun autua ez dela erreproduzitzen, zehaskara beren gazteak bialtzen dituzten familiarik kontzientziatu eta radikalean ere. Zer gertatzen da. Eta segurazko ikusiko dugu, hiztun autu horri eutsi dioten apur-apur hoien artean, iparraldeko gazteen artean, daudela zirkuituak. Bertso eskolak, antzerki taldeak, horrelako gizarte ehun konplizitate zerbait sortzeko eta eraikitzeko zirkuitu berezi hoiek. Eta ia hoiek bakarrik, ez? Familiak ere, bakero eta gehiago, bere funtzioa galdu duelako neurri batean, ez da? Bueno, hori iparraldean hola bada neurri batean, Araban zein da egoera, ez? Arabako hiztun komunitatearen legamiak nun daude, ez? Eta, bueno, banik uste, hemen badudela pertsonak nire aurrean da aldamenean ikusten ditut ni baino gehiago bagiten agortaz, ez? Eta beraz nik gehiago indizekean abakarrik, oain egin duena, markoa jarri, eta marko horretan kokatzen, saiatu o kokatzera gonbidatu, Araban egiten ari zaten lan, ba, ederra hau, ez da, hamarraldi guzti hauetan, ez da. Iruitze zait, bertsoak baditu elementu batzuk, gaur egungo hiztun komunitatearen koiuntura honetan, erdi-erdian jotzen dutenak, ez da. Bata, bertsoak daukan, o bertsoak baino gehiago, bertso munduak, daukan sorkuntza dimentsioa. Eta azkenean, bertso munduak egiten duena da, batetik, hizkuntzaren sorkuntza prestigioduna bultzatu, ez? Eta erakutsi eta sentiarazi begira, noraino iritsi daitekeen hizkuntza honekin. Bera, zer egin daitekeen, ez? Ze edertasun, ze placer, ze gozamen sortu daitekeen hizkuntzarekin, ez? Hizkuntzare ematen dio funtzio hori, bat, bigarren egiten duena da, sortzeko gaitasuna popularizatu. Oda, sortzeko gaitasuna ez da eliteko gutxi hoiena bakarrik, baizik eta sortzea da, denok egin dezakegun zerbait, ez? Hizkuntzaren plazerra,
barreiatu eta popularizatzeko joera dauka, ez? Beti esan izan dugu, bertsoa ez dela bakarrik batzuentzat, bezik eta bueno, bertso eskoletan, tabernetan, kuadriletan egiten den zerbait ere bai, ez da. Bestetik, bertso munduak azken 30 urte hauetan euna sortu du, ez? Zirkuituak, gizarte kapitala sortu du, ez da? Sortitu bertso eskolak eta taldeak eta mobidak eta bueno, ba konplizitate mundu bat sortu du, ez? Eta hori da hain zuzen ere gure hiztun komunitate minorizatu hau elikatzen duena eta bere hiztun autosubjektibo hori elikatzen duena pertsona askorengan, ez dugu neurritik aterako. Baitere batzutan daukagu arriskua bakoitzak bere mundu txiki hain ikusten du importante egi ikusi nahi duela, eta ez? Gurea da zirkuitu bat besterik ez. Zirkuitu txiki bat, zirkuitu bat gehiago, ez da? Ezagun gehiegi magnifikatu, baino bat gehiago tasun horretan, baduena bere garrantzia, baduena bere lekua, eta ustut deno interesatzen zaigula hor pilatu dugun esperientzia hori aztertzea eta galdetzea Oianeri eta Rubeni eta jende honi nola funtzionatzen duen, zerk funtzionatzen duen, zerk lortzen duen gizarte egun hori sortzea eta zein diren dinamika bizigarriak, ez da? Zentzu horretan, ba ez dakit ez, ikusi dut Oianeren aurkezpen bat Lautadako bertso familiaren ingurukoa, ez da? Nola deskribatzen duen, ez? Lautadako bertso mugimendu familia horren adarrak edo ukitzen dituen ekosistema txikiak, ez? Diela aurrena, gaztetxeetan, helduena, guraso elkartean eta euskaltegian, gazteena baita ere, ikutzen dituela erakunde lokalak, euskara elkarteak, kulturgintza bat produzitzen duela Arabako Lautadan, eta, bueno, ba, horixe da hain zuzen ere, ez da, ez? Gu lantzen ari garen ideien inguruko praktika oso konkretu eta oso bizigarri bat, ez? Ez da egiten bora zunan lan bila? Oso ondo. Ondo labi. Bueno, kultur gintzan ere beste inbeste, ez da, nolbait, lehen esan dut, garai honetan, hiztun komunitate honen geruza antolatuak egin behar duela, nire ustez gehiegi egiten ari ez den hori, ez da beste hiztun komunitate honen geruza antolatua egeak direlako, euskararen gizarte erakundeak, hasi euskaltzain diatik, pasa ikastoletatik, eta bertsozala elkarteraino, edo topaguneraino, edo elujarreraino, ez? Eta hor daukagu, oso franja zabal bat, franja hori teorian antolatua dago, eta badu, kontseilua izeneko gune bat, elkarrekin estrategiak pentsatu, eta gizartearen aurrean ahotsa izan, eta bloke politiko desberdinen aurrean ahotsa izateko, eta inungo bloke politiko hori ez usteko, euskararen banderaz aprotsatu dadin bere indarmetaketa egiteko, hori hiztun komunitatearen ikuspegitik oso negatiboa baita. Eta orduan iruditzen zait geruza antolatu horrek hartu behar duela euskararen diskurso politiko autonomoa, ez? Eta gero hortik jakina denekin lana egin. Esaten ari nintzen batetik hori ez garela egiten ari eta bestetik hori baino lehenagoko etxeko lan bat ere ez gara egiten ari. Eta da, arlokako estrategiak adostu. Ez? Zein izan behar duen gure unibertsitate estrategia? Euskal Unibertsitatea sortzea da gure horrengo estrategia edo beste bada. Zein da gure unibertsitate estrategia iztun komunitate moduan? Horain da 50 urte ikastolak sortu zituzten, orain zer sortu behar dugu. Nun da hori pentsatzeko gunea? Ba, baditugu, badugu hori pentsatzeko gunea. Beste gauza bada, behar bada ez garela ari, ez da? Bueno, hori dana esan dut, akarrik esateko, multzu horietakoa dela kulturgintza. Eta galdera da, zein da gure kulturgintza estrategia? Hor dago bertsozale elkartea, hor dago musikaren mundu osoa, hor dago antzerkiaren mundua, hor dago literaturaren mundua, oso importantea dena, eta bar, zer gertatzen ari da, zein dira gure kulturgintza estrategiak?
gure bozgorailuak antolatzeko, kulturgintza buruzko ikerketan antolatzeko, tokian tokiko kulturgintza estrategiak sortzeko, tabar ez. Galdera hori behintzat kolektiboki erantzun gabe dago, eta estrategia horien barruan nik uste garrantzia handia hartuko duela tokian tokikotasunak. Beste hizkuntza handiak ez bezala, gure hiztun komunitate txiki eta minorizatu honen babarrunak neurri handi batean tokian tokiko eltzeetan egosten dielako. Eta tokian tokiko eltze horiek sua ahultzen duten neurrian jai daukagulako. Horrek eusten gaitulako neurri handi batean. Zentzu horretan berriz nator Alabako prozesu txiki hauen garrantzia azpimarratzera. Eta prozesu txiki hauetan, irutuzet, bai Araban, bai Iparraldean, eta bai Gabitzan lekuetan, bertso mugimenduak bere ekarpena egiten duela, eta gako asko jartzen dituela mai gainean, ez? Bat, fluxu sentipenaren transmisioa, bestea, sorkuntza baten zorroztea, ez da? Eta sorkuntza terminotan ulertzea, euskaldun izate hori, sorkuntzaren popularizazioa, gizarte egunaren sorrera, eta nolabait, ba, bertso munduan erabiltzen dugun, hitz bat erabiliz, ekosistema txiki baten sorrera. Ekosistema zabalago eta hundiago baten barruan, ez? Eta, bueno, ba, nik uste hortan ari garela, egia da, nik gaur erabili duan diskurso mota honekin, sortu litekela barruan har bat esateko, joder, holako etxeko lan txiki, luze eta eskergabekoak ditugu, eta noiz etorri behar da estatua Euskara salbatzera behingoz. Zibili gabe tokian tokiko, hizkuntza komunitate minorizatuaren babarrun eltze txiki hoiei zua ematen kostatzen den arekin. Ez da? Badugu barruan baita ere protesta egiten duen hori, eta, bueno, manik uste, bueno, gauza asko esan liteke honetaz ere, eta arlo guztietako estrategiak landu behar direla, baino garbi uki behar dugula, ba, datozen mendea baino gero, datorre mende honetako, datozen hamarraldietan, zein izango diren gure benetako hiztun kondizioak, zein den benetan euskal hiztun autua eginduen baten hiztun kondizioa, non dauden erabilia horien gakoak, zer gertatzen ari den gure belaunaldi berrietan, eta horri aurre egiteko gakoak non ditugun, ez da? Eta, bueno, horrutziko dut nire sarreratxoa, eta, ia, daukagun denbora tarte labur honetan, beste jon, torri horretik, ba, jaisten garen pixkate geixiago, Arabara, edo, bertso mugimenduaren ekarpenetara. Ba, ez dakit, Jonek dakan kuku erlojuaren zera, baina kanpaiak entzutearekin batera amaitu du, eta perfecto. Bere ordu erditxo ederki betez, eta lehen esan dugun bezala, orain daukazue tartia, ba, bueno, Jonek bota duen marko horren barruan, ba, zuen galderak, iruzkinak, komentarioak edo zer gauza, ba, botatzeko, eta gero beste Joni emango diogu hitza. Beraz, badago hemen Asier, mikrofono polit batekin, eta ez lotxatu, famili lagun artean mintza bagaude, eta bota, zuen galderak eta. Ongo zarete baten bat hor, esko altxa, ez altxa. Ez dauka galdera izan beharrik, eh? Hoi da. Komentari ba, edo. Ez da ausartzen gehiago geistera, ikusten, esan du, gehiago geistera bertso eskolen, ekarpen zehatzetara ikusten dudalako ni baino gehiago horretaz dakizunok hemen zaudetela, ez? Eta igual zuen lana dela hori xehetzea, ez da? Horko gakoak xehetzea.
Eta bertsoaren inguruan ez bada ere, hemen zaudeten askok, seguru Jonek bota duen markoarekin, ba, gako batzuk eman aldituzuela, ba, zuen arloan zerk funtzionatu duen ba, bueno, euskararen transmisio eta geroko reproduzio hori gerta dadin. Hala, ze sortu duzuen ze zirkuito, ze harreman klase, ze... Ez dakit ados zaudeten nik egin dudan azentu jartzeakin, azentu kontua da. Zuzen, beste arlo batzuk ez dienek importanteak, eta hizkuntzaren plangintza publikoa, ez denik izan importante urte horretan izan da, eta gauza batzuk ondo egin dira, ez da gauza batzuk ez, eta izango da etorkizunean ere importantea, administrazio publikoaren interbentzioa, plangintza, bale, gauza asko, ez da. Baina ez dezaigula batek besteak endu, hau da, ez, iparraldean, iparraldetik jarri duan auk, adibidearekin, ez da? Bai, protesta dezakezu kartelak ez daudelako elebietan, eta Baiona eta zegizar ez daudelako gauzak elebietan, eta iparaldeko, ez da gitez, administrazioak ez du, frantzes funtzionatzen duelako, eta bar, eta bar, ez? Eta biliz aitezke amezkerietan, iparaldean noiz izango dan, Euskal Herri independiente bateko parte. Nahi duzuna, ez da? Baina, arazoa baldin badukazu, zehazka ikastolen, kolegioko, gazte, euskaldun, abertzale, apurrek, ez dutela, euskaraz egiten. Eta hoiei euskaldun koherente eta kontziente izateko motivazioa transmititzeko arazoa dituzula, zure lehen arazoa, ez da Biarritzeko kartela. Ez dakit, esplikatzen nahi zen. Eta ez dut esan nahi Biarritzeko kartela ez denik arazo bat. Jakina dela arazoa eta dena hildu behar digula, ez da? Baina nundik ari gara likidoa galtzen. Eta zer egiten dugu, beti likidoa tantaka galtzen ari den botila honetan, ez botila erdi betea edo erdi utza ikusi nahi dugun ez da behidan egoteko, baizik eta likido hori etengabe sortzeko, ez? Uztot hori, ez dela galdera bakar, baina galderetakoa da, ez da? Eta nik uste gaur egun, gaur egin zegun galdera honekin eta gaurko jartunaldi hauetako gaiarekin, ba galdera horretan enfokatu beharko genukela, ez? Eta baditugula gakoak. Baditugula gako batzuk, ba aurrera egiteko hortan, ez? Hori data. Ui. Juhu! Goikua. Ez daka botorik? Ah, hori da. Ba. Bueno, ba, ni nire esperientziare frogatzeldu jonek izan duen zer, bueno, guzti peiena edo. Eta ni izan nahi dut, beti da ni familian eta euskalduna izan nahi zela. Beti euskaraz mintzatu du guraziokin, arrebarekin eta etxean beti. Beti sentimendu zer euskalduna izan naiz, baina lagunekin gazteleraz hitz egiten nuena. Kalera atera eta gehienetan gazteleraz. Baina bertso eskolak egin lidan aportazio gehiena jakilduria ez bertsoaz ikastaz gain, bertso eskolan ibiltzen garenen artean euskaraz hitz egitea, eta sortzea euskaldun kuadrilla bat, eta bertso eskolaz ateratzean, eta poteatzen eta euskaraz egiten dugula, eta hori ere transmititzen dugula, bertso eskolan ez dago jeldeari, eta urbiltzen ari euskaraz ere hitz egiten duela gurekin, edo zabaltzen ari dela gure komunitate txiki hori, hori zen nire aportazio personal txikia. Hor beste bat. Ah, ez hor bat zian. Bai, hona. Au, zote guzik. Apa. Ez da nire ideia, baina pixka bat honen baitan, ez? Osa,
nola bultzatu daiteken euskera eta nola izan duen galera bat, ba, estrategia kontuan eta nola irudikatu. Aurreko hitzaldi baten, aurreko aztean komentatzen zen pixkat, igual euskalduno galdu duguna azkenen urte hauetan izan dela euskarekiko arrotasun puntu hori, ez? Euskalduna naiz eta arro nago. Eta euskaraz funtzionatzen arrotasun hori nabarmentzea. Eta gaur egun ere ustez dezaki gazten inguruan eta gazteiztarra izan da, osea ikusten dut be, inguruan gehienok euskaraz badakigula, osea kostauko zaigo gehiago, gutxiago, baina zentzu baten, ba erabiltzeakoan ez, ba pixka justifikatzeko eta eguneko ba izateko, eta gehien bat ba fluitze emozional hori, ez? Izateko noiz baina ere ustez arrotasun hori eta komunidadea sendotzea, ez, errotatika. Eta ba, kalean jardutea, ba, arrotasun puntuokin, porque euskera be, erasotua izan da, zapaldua, osa ezagit, ere konfrontazioa da hola, eta arrotasun hori galdua da. Ideia. Bai. Berretxi besterik ez, gu azken urtetan dexente gabiltza munduko beste hizkuntza komunitateekin, bereziki mundu indigenarekin, partekatzen zen izen diren gure estrategiak eta gure arrakastak eta gure utxuneak, ez? Eta asko azpimarratzen duguna eta behiek asko harritzen dituena da justu gure arrotasuna, ez? Arrotasun hori gabe ez da ulertzen frankismoa nola guraso belaunaldi batek erabaki zuen ikastolak sortzea da erokeio bat, ez? Eta nik uste 50 urte hauetan arrotasun horretan asko oinarritu dela, zentzurtan oso autokonfiantza handiko herria izan garela. Naiz eta beti, azkenean minorizatu izan zarenean, konplexua ere oso barruan horregoten da, ez da. Baina nik uste dut arrotasun kontzeptua pixkat fragmentatu egin behar dugula. Ze nik nire unibertsitateko ikasleak, ikasle euskaldunak, ikusten ditut euskaldun izaeraz arro. Eta euskararen alde, eta bertzaleak, eta zerbait ikutzen baldin badiozu, ez? Baina ez dira ari euskaraz. Ez, badute olako disoziazio moduko bat, bai, arro gaude, alde gaude, dana oso ondo, baina orduan ez dakit arrotasun hori zenbateraino benetakoa den, eta nik uste dut hor badagoela hori koherentzia, kontzientzia, kompetentzia, hiru hoien arteko loturaren arazo bat, ez. Ta tartean nik uste kompetentziarena badelako, hola, gaitasun espresiboarena ere bai, eta bueno, gauza askorena, ez. Ta zentzu hortan nik, pixkat araban egonik, ere, uste, konsigna hori Euskal Herri osoan ere gehiago zabaldu behar dugula. Hortan uste relaxatu egin garela pixka bat. Ez da aski 2000 hitz, 3000 hitz, 4000 hitzeko korpus bat. Ondo dago, baina etengabe Euskara eta eozein hizkuntza etengabe zorroztu behar dugun tresna bada. Eta etengabe joan adiz berriak ikasten, bestea, espresio berriak guan esperimentatzen, euskalkietatik ikasten, jasotzen, ze hizkuntzak oso ondo zaindutako tresna izan behar du, ez da? Eta askotan hortik ies egiten digu, urte batzutan irauten dugu, baina gero kontuatzen gara, jo, ezken nire barruan gaztelerak, beste rekurso batzuk ematen dizkit, eta sentitzen naiz. Bai? Eta hori, gutako askoren egoera da. Bueno, igual neurea justu ez, ba, bueno, ba, ni historia berezia gatik, baina nik, izanik, euskal familiakoa, euskal, bueno, zea bat, eta bizitza osoan euskara lantzen egonik, eta nik goatzen nahi, txikitan 17 urterekin nola zen gure ilusioa, Xabier Euskitzerekin, eta iparaldeko hau hitz hau ikasi diat, ala esaten ditek, euskalkiak, bizkaiera, gipuzkera, osea, guretzat zan pasio bat, hizkuntzaren kalitatea gugan gehitzea, ez da? Eta horrek ematen dizu gero, laguntzen dizu bizitzen. Espresatu zaitezke, euskara batuan mikrofono honetan, eta bestean ez dakin horekin, eta zekizan bat erregistro izan ditzakezu, horrek egite zaitu pertsonago. Eta hala ere, gaztelerak hori dana eginda dauka. Eta sartzen digute gaztelera on hori, gaztelera gai, on zentzurtan gaitasun hori, oso barrura irratietatik, telebistetatik, jergatik, eta euskarak
zailagoa dauka. Ez nahi du, langileago egin behar dugu laguk ere horrekin. Baina oso eskerroneko lana da, eh? Norbere hizkuntz kompetentzia gehitzea, gero ematen dizkizu, albide espresio batzuk ezagutzen ez zenituenak. Eta uste dut, nik kontsigna txiki hau zabalduko nuke. Hizkuntzaren potentziaren eraikuntza bakoitzaren lana da. Eraikuntza pertsonal txiki bada. Ez? Eta ez dugu egin behar, beti, joda, berre eskolak zer egin behar duen hor, zer egin behar dute telebizak, bale, oso ondo. Ja, zer egin behar du gutako bakoitzak. Hizkuntza zorroztea gutako bakoitzaren desafioa da, bizitza guztirako. No, ez dakit, igual gai aldatu dut eta berotu inaiz, baina... Bai, bai nik bertsoen munduen inguruan egin nahi nuen ornarketa, ez? Alegia, orain, bueno, hogeita mar edo lehenago garaian, bertsolari danak, ja, mundu ruraletik, ez? Zien, edo gehienak, ez? Eta ja, ba, zuen garaian, ja, bueno, nire interpretazioa da. Egon zan ekarpen bat, alegia, ba, atera zineten, umiak, bertsolari, eta hiri dakuak, ez? Eta gaur egun, hori dana galdu gabe, ba, izate baterako Araban, ba, ja, dago jende asko, ba, euskararekin batera bertso munduan sartzen dala, edo alderantziz bertso mundutikan, ba, azten dala, ba, euskaraz bizitzen, edo euskara erabiltzen, ez? Motivazio badala, alegia bertso munduan, ba, euskaraz, ba, bizitzeko, ez? Hori nola, zer pentsatzen duzue horretaz, edo, seguro pentsau dezutela bilakaera hori bertso munduaren alegia. Ba, lehen esan dudana, nik uste hori olaxe dala, eta bertso munduak egiten duen ekarpena zentzurtan importantea dala, ez? Beste punta batetik erantzungo dizut, azken urtetan ari gara euskal kulturgintzaren transmisioa izaneko graduondo batekin, nolabait, bueno, ba, horri buruzko gogoetak egiten, eta teorian gaude taldetxo bat, euskal kulturgintzaren estrategiak pentsatu ditugunak, eta horretaz teorian zer erakutsi daukagunak, ez? Baina, nik uste, importanteagoa dela, guk galdetzea ez zer daukagun erakusteko baizik eta zer daukagun ikasteko. Ta nork dakien. Nork dakizkien gakoak. Eta pixkat eskaneatzen baldin badugu noren gandik ikasi dezakegun. Nik uste bestea beste hauen gandik ikasi dezakegula. Arabatik ikasi dezakegula eta bertso mugimunduan ibilien jendean gandik. Hoiek dauzkatela gauzak esateko ez. Ez hori bakarrik, lehen esan dudana, ez bakoitzak ez dira pentsa, berak dituen egako guztiak, gero hor osatu behar da mapa osoa, eta ikusi leku bakoitzean zegako dauden, eta gaia oso komplexua da, ez. Baina, nik uste, zuk esan duzunak, eta kaminok esan duenak, eta pixka bat berresten duela sentsazio hori, ez da. Gure hiztun komunitate txiki honen zoria, pixka bat lotuta dagoela ehun sortzaile, parte hartzaile, popular horren zoriarekin. Bata osasuntzu badago eta osasuntzu jarraitzen badu eta biderkatzea lortzen badugu, beste are hor nonbait ibili daitekeela. Bat galtzen baldin badugu, bai, eta gure esperantzak jarri politika handian, edo gero eta gizarte individualizatu hago baterantz joten badugu, segurazko beste hizkuntz komunitatea handiak badituzte resorteak guk ez, edo askoz gutxiago. Geure gakoen parte bat horrelako zirkuitetan dago. A ber, zutela da. Ni
euskaldun zahar bezala eta euskaldun berri bezala. Hemen, askotan gure etxin pixka bat gauzak aldauta bezala gertatzen dira zergatik berak gure semiei bere lagun egin beti gehienetan erderaz eta orduan beti herrietan da. Ni berriz euskaldun zaharra eta nik asko dutxi. Ni Gasteizera etorri nintzela oindala 25 urte. Hemen toki euskaldun herri txiki batetik ez hau beste erabatiko beste mundua. Orduan hemen ezagutzen nituen euskaldunek, bueno, haiekin negonien euskeraz, pues, dudila. Baina baita ere, geroztik, horren beste urtetan, nire nahi baita ere izendek pixka bat, beste erdetun giruekin pixka bat lantzie edo juntatzie nire. Orduan, nik gaur egun, Gasteizen zauzkeate, badreila bat jo bi, eta igual erdilek euskaldunek eta erdilek erdilek. Gaur ire beste gauza bat, niretzako esate baldin badare, ez tala euskeraz gehiak egiten, dakiunak ez deula egiten, baita ere importantzie duzeanik, zergatik ni biltzen naizen kuadrilatan, lehenengo zagotu nituen eta erdedune dien horiek, ziero urru, euskera ziero izbat ere ez, eta bat. Eta geroztik konturatzen hau, orain leheno gare baten. Erdedune zaudelako kuadrilan, erdera zein behar genduta bestela. Eta gaur egun, pues, askotan naiz da, onduen erdeldun bat egon, baita ere euskeraz, eta askotan behak ere deno zarretz egitenak, bai oez, o nola da egiten pues, euskaldun egiala. Osea, girua lehen gara batetik euskaldun aldea jodula pila bat. Orduen, nik pentsatzea, hor da hola, kalien entzutestan euskera horrez aparte, lan undi bat euskaldunok, pentsatzea, hori ere dala izkutuko lan bat, jendiek leheno euskera, pues, iru urrun ikustezun jende hori, pues, gaur, ni ibiltzen naizen ingurun behintzat, oso garbi ikusten detan gauza, gaur euskeraz naiz da kuadrilla erdeldun bat denean, beste euskeraz dakilen bat, ingurun bat ima dao, arekin euskeraz eta beste horiek askotan ulertzen dan pixka bat Gasteizko fenomeno bat nik ikusten dela. Eta orduen, ni pentsatzen diat, bai gure zemiek naiz da erdera segi, hau dala, egun batetik bestea ezin dala ine. Eta gaina ez da ere itxi ez deula egin behar, bestela beti euskaldunok geanak Gasteizen baldin bagaure, mile euskaldun, pues beti, geure artin ibiliarko genukela, eta orduen baita ere importanti dala beste jende batekin, eta hori, eta ni seguru, etxo gure zeme alabak, oin naiz da erdera zeite baldin badute, haien, beren zemiek iziten dituenien eta bar, ingo dutela euskeraz, eta emango dala pauso hundi. Ojalá, ez? Oso ondo. Ez da, beste dagoen, egia esateko, bueno, oso gustora egon gara, baina baude beste hiru hizlari hemen. Eta bestela gero ere egongo da tartea mahai inguruan parte hartzeko.
bai. Gai jonek bota dituen ideiekin eta gainerakoenak. Orduan... Ikurin gara, ez? Bai. Orbeian gara, zu. Bai.